hiri handi batetan beraz, 25.843 biztanle dituen hirian, eta esan dezagun minutu gutxi zalantzarik gabe horrelako kopuru batek, biztanleko kopuru batek eskatzen duen irratsaioa egin ahal izateko. Eta azalpenetara ereak. Arrasate irratia? Hain justu ez. Beste kanal bat ikusiko gau eta pelikula berrixak, beste kanaletan ez ditugunak ikusiko hor, ikusiko ditugu. Joder, nahi, igual dos. Baina boketzo gua, beste telebista batzuk ikusteko, ero? Hori bai. Osea, posi izaz laizter ikusiko zulak. Eta nola kanal gehiago dauz, eta zara burritzen hain beste. Geuta kanal gehiago egiten reo iso. Mira, jo tomo danetzat ondo tortzen doi. Berbertakoak ez dian telebista hau injarrian etxe barruraino. Irakurteko barriz? Nik periodikoa, diexo lehen dut urte urtien. Nik egina. Haura etxe irakurtzen du. Azte buruetan zapatuan da domekan. Eta gero aldizkaririk irakurtzen dozu? Bai, hori bai. Nik irakurtzen ditut Argia, Egunkaria, Xabierren tion darakarteko ez denedanan euri entzun. Egin eta beste guzti danak irakurtzen ditut. Eta herriko barri eta euskaraz jasoteko zer? Bazkolorea, goaz esate bazkolorea. Landare berdea eta goien osto gorri batzuk dituen. Eta goien osto berezio batzuk gorriak. Politena dagoen momentuan esan nahi du bere ziklu horren puntu importantenera iritsi dela. Eta normalian izaten da lore aldia. Alaba Sansaliok, itxi imaginazioari egaziten. Goiena dugu kasu honetan loria. Aurten 2008an 20. urte hurrena dakona. Eta lorian aurretik landariak emundako ostuak eukiko izpide gaurko programan. Arrasate telebista bestiak beste. Egun honaitan, maiatzaren 22an, 20 urte honek be lehenengo emizioa egine bela. Eta ate berekin batera, jardun, berri gara, aretxagazeta eta arrasate presela ez. Landaria loratu aurreko ostuak. Euskarazko prensaren salmenta oso burria zen. 1999an Argiak Arrasaten 153 ale zabaltzen zituen. 158 ipurdeltzek. Beraz, garbi zegoen erronka. Nola lortu euskaraz ezer gutxi irakurtzen zuen irakurlego potentzial horrek gehiago irakurtzea. Arrasaten sortu zen, eta hau oso garrantzitsua da hizkuntz normalizazioaren aldetik. Arrasate euskaldun dezaguna AED da honetan danean lehenengo aitatu biharreko izena. AED eta Lagun Euskaltzale talde bat. Haren ekimenez sortu za 1988an Arrasate Press aldizkarisa. Ez eltsasun barik, hurrengo urtietan herrixan egindako herri prentsari buruzko jardunaldisetan Jose Arantzabal hasiera Areitako zuzendarisak aitortu den modura. Etxe barruan be bazian gainera zeltasunak. Kazetaritza fakultatetik urtendako gazte haien artean eta Kazetaritza fakultatetik pasatu gabeko erredakzio kontseiluko gure artean segulako amildegia sortu zen, publizidadea larregiko azala, inkesta txorrala dutxa azala, inkesta horrela planteatzea, egitea, elkarrizketari horri bakarra eskaintzea, bakarrik horri alde batekin lotxagarria azala, eta abar, eta abar. Non zegoen herri maiuskulakin honek bizi dituen arazo importante horiek ez? Eta momentu hortan, Argia, Viejo Topo, Primera Plana, aldizkari horien itzalak zeuden gure danean. Nolabait. Kostatu egiten zitzailean kazetariei pixka bat ulertzea herri minuskulakin, herri mailan, herri txiki horren mailan egin behar zutela lan. Zebai momentutan, etzan gaiterarik gabeko egoera planteatu ziren, ez genuen aurrerapenik egiten, gure eta juketan, eta orduan aldizkaria egin nahi genuenez, erredakzio kontseilukok berriro hartu genuen sartzakina bere kirtenetik, eta egin genuen, egin behar genuena. Maketazio asambleariak, nolabait esatearen, porrot egin zuen gure artean.
Dara hori izan da, gero argitu behar dut, arrezkeroztik, egoera normal dintzela, harremanak ere bai, eta gaur egon, arrazetik preseko kazetariek parte hartzen dutela aldizkariaren erabakietan, eta gauzak urak bere onera itzuli direla, aspaldutik. Bueno, jente askok ez dakiena behar da Jose Luis Agote izan zela Arrasate presen lehenengo maketatzailea. Nola gogoratzen dituzu garaiaiek, Jose Luis zenduko esperientzia izan zen, gau pasaren batzuk tokatu zituzun Arrasate presea? Netzako nahiko gorra izan zen hasiera, baina batea oso politia. Ni etorri nintzen honea klase batzuk ematea, atxalde pare batean. Eta kontatu nintzen, nahi zutela atera segituan errebista ez. Orduan, neoni jarri nintzen errebista egiten hasi nintzen, eta kontatu ginen, etze olei jateatzeik, eta orduan, egin genituen, 36 bat ordu, segidan. Gau pasa, goza aldu, segilanean, bazkaldu, segilanean, da hola, ia 200. Orduan, atea zan lehen da biziko ale 0 famatura, eta, gauzak ondo eta jendia pozik zen, harrera hona izan zuen, da orduan, kazetarik hasi zidan animatzen, ordu arte oso desanimatuta zeuden lur jota batzutela guasmatzen, eta publizitate martxan jartzen hasi zen, eta handik urrungo 4 astetan izan zen etorri eta lehengua. Hasieran pixka bateak utzi, baina gero beste 30 bat ordu segidan egin lana. Eta azkenean Eguarrita iritsi ginen, eta orduan Eguarritan esan nuen Marruekosea behar nuela deskansatzea. Eta orduan 5. aldea eta zuten behaiek, kazetariek, eta ustez behandu atea zela eta gora berakin da horrela, baina bintzat atera zen. Eta handikan aurrera hasti zan ondo ateratzen, da udaletxean jabetu zidan, behar zutela persona bat ez, kazetaria ez, baina ordena horian zekiena eta trebatua ez. Eta orduan sartu zuten Goio, eta Goiok oso ondo indu lana handikan ona ez. Lana eta proiektua egonkortu zidan zorionez. Herritarren artean gainera hasieratik lortu egen onespena. 1991ko jardunaldiaren garaixan Arrasate preseko zuzendari izan Iñaki Mendigurenek ondo esaten eben modura. Jendearen iritzia oro har positiboa da. Arrasateko jende edo irakurlek zer pentsatzen duten, egunero entzuten dugu. Horretaz gain egin dira 2 azterketa serio, bat Lankide Horrezkiko marketing sailak egin zuen, beste bat Unibertsitateko soziologi fakultatekoek, eta bietan oso emaitza pozgarriak agertu dira. Bestalde herriko alderdi politiko abertzale guztien onespena bereganatu du. PSOE da salbuespen bakarra. Honek elebidun izatea eskatzen baitu. Bestela ez du kritika hondirik egin izan, baina elebidun nahi du. Adostasun honetarako nik uste dut lagundu duela asko aldizkariak berak irizpide editorial batez izateak. Honek ez du esan nahi, neutralitate honek ez du esan nahi aseptikoa denik. Bezik, aldizkariak berak ez duela hildo editorial bat. Bezik, plataforma badala, plataforma irekia, herriko ikuspegi ideologiko ezberdinek nahi duten esan dezaten. Bestalde, erretik kanpo izan duen oihartzunare, kontuan izan ez gero, eta hori hainbat komunikabideetan azaldu da, horrek ere proiektuaren arrakasta finkatzen du. Bestalde, Euskal Herriko beste hainbat herritan antzerako proiektua sortzeko balio izan du. Publizitate munduaren erantzuna termometro bezala hartzen badugu pozik daude. Beharrein bat publizitate izan dugulako beti, eta nahiz doain motelalditxo batean egon, arlo horrek erantzun hona eman digu, eta 3 urte pasa ondoren pentsatu dugu aldizkariarekin ere nahiko konforme daudela. Herri barneko dinamikan guk jarritxako helburuak neurri handi batean lortu dira. Informazio maila aberastu dela ukaezina da, eta hori den euskeraz egiten dela. Aldizkaria euskeraz oso gutxi irakurtzeko itxura zutenek irakurri egiten dute. Erdal familietan ere desente sartzen da. Umeak euskeraz badakitelako, eta euskeraz ez dakitenek ere, gustatzen zaielako pasadadatxo bat ematea, eta hori pozgarria da, etorkizunari begira, eta irakurle idazletan nolabaiteko laguntzaile asko mugitu du proiektu honek bere inguruan, eta hori gizartik mobilizazioan ikuspegitik positiboa da.
Irakurtzen duzu Arrasate Press aldizkari? Bai. Zer hitz daukatzu Arrasate Pressei buruz? Bueno, nik uste dut ondo dauela, baina, bueno, alde bixetan egon bizan be, igual, jende euskeraz ez daki izan dako. Bestela oso ondo dago, nik ikusten dut, ni beti irakurtzen dut, eta erritxena daukot. Zer pentsa da jatzun revistia? Ba, ondo, esango bat, asko entendido dana etxutitxe baina, bueno, azkenako dana ez da. Yo creo que está bien, es que como es en euskera tampoco entiendo mucho, pero siempre ojeo y me parece que está bien. Además de que haya prensa local, pues nunca está de más, creo yo. Te informas de lo que pasa en el pueblo y alrededor, está bien, sí. ¿Qué opinas sobre Arrasate Press? Está muy bien, a mí me gusta mucho, por lo menos te informa de todo, aunque no sepa yo mucho de eso, pero me gusta mucho. La mujer me dice, como ella sabe el euskera, la ha aprendido y... Arrasate Press revistia buruz, ze pentsata oso? Ni Arrasate Press beti lehuten dut apur bat, baina etxa guztietan hori euskeri hori. Ez dut entenduten ondo hori, entendiru, ez dut lehuten horako ondo, erderaz morun ez dut lehuten. Ni guztietan jat Arrasate Press. Lehuteko ondo hartu, asko guztat, da guztu hartzen dut alabe, guztu hartzen dut. Kanbixa hori, ingo zeuen zerbait? Ez, lehuteko ez. Da honetan ondo? Lehuteko, bai ez zinego. Zein dut bari, hau zilekein. Proiektua bide honetiko jan hortaz, eta Arrasate Presseri leizter agertu xakon beste zenide bat, beste osto bat landariari. Gauza ematen bat asan zauen, bueno, revistia badauko, baintzaitzik ez doingo telebista bat, ez? Arrasate telebistaren sorreria 1990an, Jon Anduezak ATB-ra bisitan fandako ume Arrasate arrairi esplikauta. Kaixo eta arratsaldeon Arrasate telebistaren ikusentzule guztioi. Goazen besterik gabe gaurko asteazken honek eman dituen albisteak titularretan ezagutzera. Hasi da urtengo griparen aurkako txertaketa kanpaina. Atzo Matias Inkonek Esloveniako ordezkaria egon zen Arrasaten. Kaixo eta gabon ikusentzule guztiok. Ongi etorri Monda Spot hotz honetara. Ea guztien artean berotzea lautzen dugun. Hasteko futboletik ekingo dugu. Atzo arratzaldean Atxabalpen, Monda eta Elgoibarren arteko partidua jokatu zen. Arratzaldeon guztioi. Epa, kaixo. Zer zaiz horrelako Rikard, zer egiten duzu? Ez da gizu, bigarren bueltekin hasi garela eta berriz Erguin eskolan gaude. Bai, egia da, gaur Erguin ikastetxean gaude, 3. mailakoekin, baina ez dut uste horretarako korrik egin behar denik ezai. Zaitik, atebe. Arrasate gaitxik eta euskara gaitxik lanin da bilelako. Euskarari mundragoen bolako bultzaka bat emoteko tresna bat. Da, notiziak askotan ez dakizeunepe ente eta garezela eta jente zaun ikusten deule eta ondo dauela asko guztetak niri. Herritarrak agertzen direla eta parte hori, notizia asko herritarrok entera egiten dela hortiz. Interesgarria dela, euskeraz, herri mailan gauza asko ataten diez ATB-en, herrixek ikusi nike, eta nire nabilen munduen, kirole mailan be, oso ondo. Ze esalike Arrasate telebistaren alde? Oso jatorra dela, euskalduna eta mondragotarra. Eta hori izarez gero, nik uste dut esaten duela, eta jentia posi duela, deziez ere goten dela hartzeko, da holatxe jarraitzu dutxela. ATB, primeran! ATBek behar du ama bat. Eta ama hori niretzako falta zaio. Da hori da, gure dorletako amaren izena hori, zaindaritzaz hartzie, izango litzake bentakagarri guretzako danuntzako. Frai Rufino, eta ni pentsaiten arkori buruz zeni arduela. Azkeniko 6 hilabetetan aldaketa asko ditugu eden, eta ipagarrienak aipatzearren, bata da arko elkartea sortzea, hau da Arrasate Press eta ATB-rekin arduratuko den elkartea sortzea, hori da aldaketa bat. Eta Arrasate telebistak sortu eden jakimina eta interesa, eta ez bakarrik hemen inguruan, Euskal Herri osoan eta mundu zabalian bebai.
Bai, mundu zabalian. Baina intzane, ze lan egiten ari zarete? Bueno, hemen eta munduan programarako egiten ari gara reportaje bat udal telebistei buruz. Euskal Herrian orain martxan dauden udal telebistei buruz. Eta ze ikusi duzu, orain arte? Bueno, gutxi dira martxan daudenak, Eskoriazan izan gera, Andoainen izan gera, hoie dira gutxi gora bera martxan daudenak regularki emisioak dituztenak. Eta gero, hemen Arrasatekoa nola prestatzen ari zareten zuen emisioak, eta gero Gernikako telebista baita probaten ari dena. Ikusi dugu oso borondate handiko jendea, jende gaztea, gehien bat, gauzak egiteko goaz. Eta nahi besatzen dut, oraindik baliteke, laizter dela ez da, esateko baino, badaukatela udal telebistek, badaukatela hor espazioa bete beharra. Telebista katea handiak orain kompetentzia handian sartu dira, telebista pribatua jaio dira, oso presupuesto handiko telebista dira, baina ikusten da diru gutxirekin, borondaterekin eta lan desente egin da atera ditekela aurrera telebista txiki bat. Batez ere herriko jendeari kontatzen diona, herrian bertan gertatzen dena beste telebistak egiten ez dutena. Nik uste hori oso interesgarria dela eta etorkizuna badaukatela, nahiz eta laster izan horri ziurtatzeko, ezta? Eskerrik asko. Bueno, tenemos un doble trabajo. Nosotros grabar a grupo japonés, vosotros grabar a grupo vasco. Arratsaldeon eta ongi etorriak ikusentzule zaituztegun guztioi Arrasate Telebistaren albiste emankizun berri batetara. When you want to start, we wouldn't need that. Okay. Dagoeneko dendariko asko hasiko zineten Maritxuka joi egunerako trajea prestatzen. Eta zenbat ordu ematen duzu? Astean 3 orduetan, eta gero Bai, Zorionak, ez nenkien hori, hemen ez dut Beste lekuetan hemen, Gipuzkoan beste telebista lokale badago, dago esan dut. Arrasate Telebista hau gaztea bada ere badago gure inguruan herri telebista veteranorik. Teleskok, Eskoriatzako telebistak 5 urte bete zituen atzo antenan. Eta ez zaie ez animorik falta Eskoriatzarrei beste horren beste betetzeko. Telesko Euskal Herriko herri telebisten aitzindaria duela 5 urte hasi zen emititzen Eskoriatzan. Ordutik, aste guztietan ikusi ahal izan da Eskoriatzako etxeetan, oztopo guztia gaindituz. Imanol Zubizarreta izan zen Teleskoren bultzatzaileetariko bat. 5. urtearen ondoren ez zaio animorik falta. 5 urte hauetan, danetik ibili gara, jente asko pasatu da Teleskotik, eta uste dugu herriaren erantzuna nahiko ona izan da, gu daukagu eginda enkesta bat, orain dela 3 urte, eta uste dugu arrakasta handia daukagu herri mailan. Oraindik zoritxarrez auzotan ez da ikusten, zergatik gure emanaldiak kable bidez dira, eta oraindik auzotan kable hori ez da llegatzen. Baina uste dugu, nahiz eta muga hau eukita, herrian oso imagina ona daukagu, eta azkenin izan gara beste erakunde bat herrikoa. Teleskok astearte eta ostegunetan emititzen du, eta informatiboak osatzen dute programaziotik satirik handiena. Bertan lanean dihardutenek bestalde ez dute inolako soldati jasotzen. Musutruke eta telebistaren mundua atsegin dutelako ari dira bertan. Dena dela, udalak gehitu egin du azken urteotan Teleskori eskaintzen dion diru laguntza, eta honela langileetariko bat liberatu ahal izan dute Teleskon lan egin dezan. Atzo bestalde eta 5. urteurrena zela eta programa berezia antolatu zuten Teleskokoek. Eta ez zen ez ainegun seinalatuan txampan eta tartari falta izan. Zoriona Teleskoko mutilei eta segi aurrera. Euskariarekiko arduriak geruan zituan zenbait laguna ede sortzera eta geru hau Arrasate Press martxan jartera bebai. Berdin pasauzan laizter beste hainbat herritan, Bergaran esaterako.
Joan den azaroan Bergaran euskararen erabilpena neurtzeko egintzen inkestak ez du ondorio baikorrik eman. Orain dela gutxi Estepan Plazaola Bergarako udaleko euskara dinamizatzaile berriak inkesta horren datuak eman zituen jakitera. Azaroaren 8 eta 11 egintzen 3.521 bergararren artean. Datu kezkagarriena Estepanen ustez hauxe. 15 eta 24 urtekoen artean eta 25 eta 64 urtekoen artean oso euskara gutxi entzuten dela. Gaztetxo eta zaharren artean egoera baikorragoa da. Eurak baitira euskara gehien egiten dutenak. Datu hauetatik ateratzen dugun konklusio modura, esango genuke, udalak hizkuntza politika bat definitzerakoan ikusten dugula oso kontutan hartu beharko lukeela gazteen erabilera hau eta bidea jarri beharko lituzkeela gaztetxo aurrekin gazte eta helduekin gertatu dena ez gertatzeko. Eta kezka horretatik sortu zen Jardun Euskara Elkartia. 1990ko maiatzian, oraintxe 30 urte egin ebin aurkezpena. Proportzio handia da euskara erderaren nahasketa hori egiten duena. Zer esanik ez gizarteko zerbitzuetan. Denda eta dendarien artean eta dendari eta erosle eta tezeroen artean. Bi hizkuntzen nahasketa hori beste zenbait lekuetan baino asko handiagoa da, asko altuagoa. Eta ez dugu erabiltzen beste gauza askotarako, umiak estinarritarrekin berbaiteko, edo administrazioak dauzkagun aurten honetan, edo mediku, abogau, edo maila horretako jendeak dauzkagunetan, eta gar. Honekin esan nahi duguna da, Bergaran gaur egun dauzkagun euskaldunekin, gure eguneroko bizimoduan, askoz begeixo entzunal izango litzakela euskeria geuna izango bagin. Komunikabideen aroan murgilduta bizi gara, eta komunikabide horiek erderaz dira nagusiki. Zer etorkizun du euskerak eta euskal kulturak? Desagerpenaren bidean otegoaz. Euskal giroa sortzen badugu, euskaraz ez dakinak ikasteko motiboak bilatuko ditu. Euskaraz erdizka dakienak ondo ikasteko motiboak. Ondo dakienak alfabetatzekoak. Nolabait, ekintza positiboen bidea da hartu nahi dena. Zer esan nahi da? Elkarte honek, hasieratik behintzat, ez ditula hizkuntz jarrerak kritikatu edo salatu egingo. Edo nolabait ez dela izango hori bere eginkizun nagusia. Laguntzea, proposamenak egitea, kaso batutan zirikatzea, izango da jardunen hasierako eginkizuna edo nolabait eginkizun nagusia. Orduan, batzorde provisional bat proposatuko dugu, izenak esan egingo ditut, zeintzuk osatuko luketen batzorde provisional hori, 14ko taldetxo bat, Mirari Alberdi, Agurtzane Arriola, Iñaki Artola, Juan Martín Elespuru, Jose Ángel Mikeo, Miguel Ángel Coro Berezibar, Arantza Palacios, Kontxi Humeres, Elisa Ugarte, Cristóbal Ruiz de Guino, Carmen Urrutia, Jose Mari Larrañaga, Xavier Larrañaga eta Damaso Gallastegi. Oin momentuan banatuko jatzu horri bat, eta horri txorretan eskatzen ditugu olako datu batzuk, datu personal batzuk. Izenak eta telefonoa eta ipintzia. Eta zetako, lehenengo geuk jakitzeko zenbat eta zeintzu dien Bergan jardun honen asmoekin bat datozenak, eta bestalde batetik hemendik aurrera informatuta egon zaitezten. Guk geure kartak bialdu alizateko. Oso pozgarria izan da gaur gabekoa. 300 lagunetik gora etorri dira bilerara eta lehenengo aldizia izateko ehundoko arrakasta da. Horrek bidea emuten dozku elkarte oso sendo bat sortzeko. Ikusirik gainera edade guztietako jentia dagoela eta gizarte maila guztietakoa. Eta Bergara berez hain herri euskalduna izanik jente guzti hau martxan jartzea lortzen baldin badugu, nik uste dut emaitzak oso aberatzak izan daitezkela. Harentzat oso importantea da eta oso pozgarria da.
ikustia nola sortu den, zein indarrekin eta zein adorekin sortu den jardun Bergaratarra. Guk ondo dakigu, Arrasate milagroak eginda ere, han bakarrik lan egiten bada, ezer ez dugula lortzen. Beraz, Euskal aldeko mugimendu hori nolabait edatu egin behar dela, eta bailara osoa sortu behar dugula indar handi bat, bizitza osoa bailarako eta hortik gero Euskadi osokoa euskaldutzen bateko. Jardunek Berrigara sortu eben hilabete gutxixan, Arrasate presen pareko herri aldizkarisa, Bergarakua, edo Bergarakua, txikixa baina kalitatezkoa. Hirugarren, Ricardo Arregi kazetaritza sariaren azken erabakia jakitera emateko antolatu dugu ekitaldia. Beraz, hitza epaimahaiaren idazkari ematen diot aipatu azken erabakia irakur dezan. Hirugarren, Ricardo Arregi kazetaritza sariaren azken erabakia. Hirugarren, Ricardo Arregi kazetaritza saria epaitzeko xedez, Andoaingo udalak izendatutako epaimahaiak Maria Pilar Goigantes Ibañez, Andoaingo alkatea eta mahaiburua dena, Jesus Etxezarra Zuruaga, Elisabete Garmendia Dasa, Oserra Gartzia Garmendia, Jose Mario Termin Ukrizerea eta idazkari lanetan eta beraz, izpidez baina hautespiderik gabe jakunduen Jon Manuel Lópezek osatu duten epaimahaiak alegia, honako azken erabaki hau ezagutzera ematea akordatu dute. Aldizkariak, ataleko saria, 200.000 pezetaz horneitutakoa. Aipatu erizpidez gain, atal honetako saria ematerakoan erabaki horra izan da, egileak lanerako aukeratutako gaia mundu zabalean hain oihartzun handikoa izanik, herri baten ikuspegi eta herri baten zirkunstantzi pertsonaletara ekarriz, egileak egin duen kazetal tratamendu sakon eta hurbila. Eta bide batez, lan idatziaren estilo zaindu eta begiratua. Horrela bada, garrantzia handia eman zaio saritutako idazlanaren gaia, edapen zabalagoko prentsan neurri beteraino jorratutakoa izan arren, egileak irakurle herritarrei hurbilagotik eskaini nahian mamitu duen lan osatu, gertu eta naturalari. Saritutako idazlana, Txomin Pineda, Berea ez den gerran. Bergarako Berrigara astekarian 1991ko urtarrilaren 25ean argitaratua. Autorea Jon Andueza Altuna. Eta Jon Andueza bera izango da noski saria jasoko duena. Ricardo Arregi kazetaritza saria behin irabaztea polita bada, Birripan irabaztea polita bada behitik. Aurtengo da, unik nire amari eta nire arreba berabezteri eskaini nahiko nieke, eurak direlako gehien bat ere bost handien hartu dutenak sarionegatik. Era berean nire lagunei eskaini nahiko nieke, Arrasaten egongo diren lagunei, hemen egongo diren lagunei eta baita Sanferminetan egongo diren lagunei ere. Ezken finean, bizitzanetako sari politena amistarea delako. Gaurko bezalako egun batean ere, aipatu nahiko duke Arrasate euskalduz ezagun elkartea, Mondragoien euskararen alde egiten ari den aragatik. Arrasate telebista eta Arrasate Press izeber baten punta besterik ez dira. Lan ikaragarria ari dira egiten eta horren adibide bezala daukagu beste herrietan txampiñoiak letxe guatzen ari diren euskararen aldeko elkarteak. Horietariko bat, Bergarako jardun dugu eta jardunek pasaren abenduan Berrigara astekariak kaleratzea erabaki zuen. Niri bertan lan egiteko aukera eman zidaten eta horretxeagetik nago gaur hemen. Beraz, aipatutako guztiendako nik txalo bat eskatuko nizueke. Mila esker gaurtatik. Eta pasauzian astiak, pasauzian hilabetiak, urtiak, Berrigara astez zenbakisak egiketan.
eta Arrasate Press beste hainbeste, haie gauzan 100. Gaurko hontan, Arrasate Pressen 100. alearen kaleratzea, espatzen dugu. Aldizkari hau, ez da inoren hobia esango nukenik, ez da inoren jostailua. Baten batzuk uste, sorreratik edo inguruan pentsatzen zutela, agamuzko irudipenak niri etorri zaizkit, eta begie, hor zebiltzara behar bada, hoi bezala, zepolitia da, aldizkari bat egitea, ez da. Ez noski. Hau, Euskaldunok behar bat ez etorri da, herri aldizkari bat da. Balorazioa oso baikorra, noski. Eta gainea, eamandan seriotasunekin eamanda, oraindik baikorragoa. Eta bueno, olako balantze bat eitik gauan nire inezake, baina ni parte naiz hor. Esan beharko ginduke jendearen aldetik, eta jendearen aldetik ere nik uste dut balantze oso baikorra dela. Bai herriko jendearen aldetik eta bai kanpotarren aldetik ere. Ez da alperrik euskaraz eta ezaugarri hauekin sortu den lehendabiziko astekaria edo, ezta? Eta gero, bueno, 100 ale ateratzea ere ez da alde batera usteko kontua, ez? Eta nik esango nuke bestalde bere ezaugarrien aldetik begiratuta oso kontutan hartzekoa dela eman dion estiloa izakera, berriak emateko moduari, berri laburra eta gaurkotua, interesa daukana, erakargarritasuna daukana. Beraz, esango nuke batetik ateratzea, asmatzea proiektua bera, uste bat espegimarria da, irautea, eta gainera, esan dezagun gainera asko iraun dezala, eta bestalde lortu duen estiloa, kontuan eukiz, euskaraz dela, sekula nik uste egin ez den moduko proiektu bat euskaraz. Irtetzen ziren aldizkari guztien 70%ak ez duela 4. zenbakia gainditzen. Eta orduan guk 4. zenbaki hori nahi genuen gainditu. Lortzeko frankio konzertadoa eta pixka bat erakutsi gai ginela muga fatidiko hori gainditzeko, ezta? Horren, 100. aleaz pentsatu ere ez genuen egin, 4. geneukan buruan. Eta bueno, hon ja, heldu gara. Arrakasta izango zuela pentsatzen genuen, behar bada ausarteak ginelako eta lotxaga ez amarrak, ezta? Baina horrenbesteko zeraik ez genuen aurreikusi. Eta bete zituen 3 urte. Bueno, nik uste balantzia guztiz baikorra da, hasierak oso gogorrak izan bazien eta latzak eta oin lana eta produktuan normalizauta dagoela. Eta igual importantiena honek erakarri txuela beste herri batutan eta antzerako ero halako beste proiektu batzuk ateatzea bezala. Eta alde horretatik uste dut oso ona eta oso positiboa dela. Bai, antzerako beste proiektu batzuk ikusi dugu berri gara, eta sortzen urrengua izan zen Aretxa Gazeta, Atxabaltan, 1992an. Zer da Aretxa Gazeta? Aretxa Gazeta da proiektu berri bat, oindala urtebete gutxi gora bera hasi zana, eta laizter errealitatea bihurtuko dena. Gutxi gora bera, guk uste dugu, martxoan 12an kaleratuko dugula lehengoko alea. Eta oinarteko pausuek izen dire legalki elkarte bat osatu, bazkide bildu edo kaptazio lana egin, eta propaganda aldetik topatzen eta horitan hori. Oin momentu honetan gaz, azken momentuen jairtetzeko, azken detaliek finkatzen. Bere karakteristikak zein izango ziren? Azkenien erabaki dugu bazkiden elkarte bat izetie, eta elkarte horretan nahi dugune da, Atxabaltar klase mota dana integratzia hor. Momentu honetan dauko berren bat bazkide, eta gure asmu doin da 15 kaleratzie ale bat, 12 orrialdeko ale bat, eta erantzunen arabera hori da base bat jarri dugune minimo bezala, eta gauzak gu pentsetan du moruen badoiez, uste dut haunditzera laizzer aukeri izango dugula. Eta zein motako jendeari
emango zaio zemotatako jendearentzako dago zuzenduta? Bueno, kontutan hartuta euskara hutzean izango dela aldizkaria, noski euskaldun jentiei, baina azkenien ez dana egin behar da barrera bat euskaldun da erdeldun euskeraz dakigina eta ez dakigina. Guretzat, momentu honetan, klienteo bezero honena izango da euskaldun zaharra, pizkat oitxura hori irakurtzeko oitxura hori hartu dezan, eta eskoletako umiek, eta hor euskaltegi munduen eta dabilen jentia aleginek egiten euskara ikesteko, uste dut laguntza eder bat izango dugula Aretxa Gazetan. Eta etorkizuna nola ikusten duzu, Morales gaz oso altu, hasi gaz, Morales oso altu, eta ni uste dut, ikusi bidala emetik, udako oporretara, olako epe luze bat ikusi, eta uste dut, irailean, gauzak hobeto reflexio batein, eta uste dut, ni optimistan ez, eta uste dut, izango dela realidade handi bat, Aretxa Gazeta. Eta Aretxa Gazeta be laizter finkatu zan herrixan, irauteko sortu zan Atxabaltako herri aldizkari xabe. Goreti, zu Aretxa Gazetako langile zetxugu ja, urte bete gutxienez, zela ikusten duzu etorkizuna? Ondo, oin arte nibilinaz bakarrik, ni hasi nintzen abuztuan. Oin arte nibilinaz bakarrik, eta orduen ikustezan lan asko begeixa usala dana eruteko, baina oin beste langile bat sartu danetik, askoz bebeto ez. Lana erdibitzu itzen da, eta bixon artean dago ez dakitz. Elkarte bat, eta orduen hobeto. Zuzeu gustora zabetzez, lanien? Bai, jente asko saltzen da eta jentiaken harreman pila bat egotzen da, oso ondo. Badirudi, lan batzordia aldatu egin dela, urten beste bat jarri dela, eta badirudi honek irizpide berrixak ero jarriko txula? Espero dugu honek ideia berrixak ekartzea eta gauza igual aldatu asko igual ez dengo, baina zerbait ideia berrixak egotia bai, agente berrixakin Dagoeneko 23 atera dire, eta badirudi herrixan oso erantzun hona izan duela, ez? Bai, nire zot, dala Aretxa Gazeta etxe danetara sartu dela, eta dala, gauza bat, itxaron etxen dana 15 behin etxien, ez? Jentie falta motaten da, noiz urten galdetu etxen da, eta bizi etxen da. Aretxa Gazeta uste dut, jentie etxoen etxen da, eta gauza oso guretako oso importanti da. Horre, badirudi zurrumurru batzuk ere baduzela, igual, Aretxa Baletatik kanpo edatuko dela beste herri batzutara, zer dagotzu guzti horretaz esan biharra? Dakigune da, Eskoriatzan eta Gatzagan irakurtzen dela Aretxa Gazeta, eta gu jaso duen informazioa da oso gustoz irakurtzen dauela eta gogoz ikusten dauela Aretxa Gazeta, bai Eskoitzan eta bai Gatzagan, jenti ezauna dalako, jente ezauna ikusten dauelako herrixen, eta Aretxa Baletan mobiliten dien temak 3 kilometrora nobedadik izaten dila. Eta hori ikusiaz, pizkat gabiz pentsetan, zeatik Eskoitzakin eta harreman horreik, seriotu o haunditxu, eta posibilitatea daukien Eskoitzarrak eta bertan parte hartzeko, eta Eskoitzatipe sartu bihar bada albiste batzuk edo kolaborazio batzuk, eta pizkat hortik haunditzia Aretxa Gazeta. Eta Aretxa Gazeta pizkat igual, ez Aretxa Baletara bakarrik mugatu, baizik eta bailarara Gatzagaraino. Da idea bat gure buruen dabilena, baina idea bakarrik. Momentu honetan bakarrik idea bada. Gauza barritarako ideiarik etzan falta hortaz. Eta lehendik eutzenak barrituaz. Maritxu Kajoi egun baten aurkeztu ebein adibidez Arrasate Press barritua. Eta, aldaketa nagusienak aipatzekotan, lau hitzetan izango litzake alde batetik tipografia, letrak aldatu ditugu, orain filmadora erabiltzen hasi gara, eta kontratuko zineten, kalidadea presente hobetu dela letrarena. Agenda ere aldatu egin dugu, eta beste ditxura bat eman, apur bat garbiagoa edo sailkatuagoa edo, alde batetik, apur bat jendia beti eskema bera jarraitzen aspertu behin leikela ikusitza itxura aldaketa txiki bat, bai letra aldetik, bai gaixak tratatzeko modua, sail berri batzuk, kolaboratzaile berrixak,
apur bat hortik. Sezio batzuk birien gelditzu die, guztu gehiagokin jubilau dan sezioa, zein izan da? Idazten daunak bakoitzak esan bier, ez? Baina batzuk ja geuretzat astun samarra itxesienak, irakurleentzat ez dakigu. Oin esango dau gentiak, ez? Ze botatzen den faltan eta zer dauen sobra alde berrixen, baina igual gauza batzuk hasieratik eusenak basien pasan ordua ja kentzeko edo aldatzeko. Zelako guztu hartuko da bestela goiok koloretan lanien aztegan, ez da? Guztua eta buruko minak imaginetan, baina ondion hori aurreatxo izen biko da, ondion eskaz preparauta diru aldetik eta batez be. Komertzioi deialdi bat sartu, diru ekarri gehiago da. Ez oso sistema karua da, politxe izen lehike, baina indikan apur bat urrintxo ikusten da. Datorren urteko maritxo. Baletxek izetia urrengo aldaketia ez da, baina urrintxo ikusten du ondion ikuste dut, da nope hori. Maritxune alde barrixa tanatia ez du isauta hauen, hola ama Virginiai mesederen bat eskatzeko, ala beste barik ikusten da. Bueno, hain laguntza ez da gezke etorriko, baina nik uste dut hemen mesedia eskatu inleizke eta milagro bape edo mirari xape egoten dira, baina hemen balio da bena da lan haitxia da. Ondo lan du ezkero, ondo ditzen dira gauza. Dana dela uste ofetxa politxa dela alako gauza bat itxeko. Hobekuntzia bat ez itxuraldetik, gai aldetik, nunik uste dozuzuk, nun egongo da aldaketa, nunik erreko da. Bai, hombre, kaleko jentiak aldizkari hartzen dagoen lehenko momentuan itxura aldaketa ikusi bidau azalian, ze azalan aldaketa hundi bat egon da. Lehen publizitaria zauen eta oinez, eta hori asko igartzen da, ze argazkisak asko irabazten dago. Eta barrutik, lehen goiok eta Beñardo beha ipatu dago, ezta. Tramak asko oso beto daz, ez dakit, behar bada, utzune zuriape gehiago daz, eta horrek erraztasun bat emoten daukera irakortzeko. Eta argazkisak, saiatu gare beste bat ondan baino beto ditzen, eta espero dugu igartzea bintzat. Orduan konturatuko zinen aldaketa batzuk izan diela, zelan ikusi duzu? Oso, no. Obera? Bai, nik uste baiet. Nun somo duzu aldaketa horreik? Nik uste dut gehiago azalataratun diela, ez? Arrazatek buruz eta jara alrededor y todo eso me gusta jat. Jakingo zu aldaketa batzuk izan diela, zure uste ze joan dionera, ero ze ikusten duzu? Nik uste nagoen lehen datu gehiago zela, oin gutxia da, ez da gehi. Zelan ikusi duzu aldaketa horreik? Hobetora etorri dira. Nun igarri duzuzuk aldaketa horreik? Nik asko ez dut irakurtzen, baina ezin dut esan gauza handirik, ez dut asko irakurtzen da. Irakurtzen duzu Arrasate Press? Bai. Orduan konturatuko zinen aldaketa batzuk indiela Arrasate Pressen. Obera ero txarrera zure ustez? Obera. Obera? Bai. Nun igarri duzu aldaketa horreizuk? Ez dakit. Generala? Generalien? Bai. Orduan irakurtzen jarraitzeko asmoa badukatzu? Bai. Bai, oso ondo dau, Vale, eskerrik asko. Ya sabrás entonces que ha tenido unos cambios. Sí. ¿Qué te parece? Bueno, bien, siempre que es para mejorar, bien. ¿Tú crees que ha mejorado? Un poco sí. Un poco sí. Lo que pasa es que suele haber cosas raras, como por ejemplo dejar de mandar, y tuve que llamar por teléfono para que volvieran a mandar, y cosas así. ¿Problemas de que no llegan a casa las...? Sí, que no sé por qué. Unas cuantas semanas sin mandar, y luego llegar. ¿De todas formas tienes intención de seguir leyendo? Sí. En casa todos leemos además. Vale, gracias. Bai. Eskerrik asko. Zure ustez, obera, ero, txarrera, ero? Ondo. Osea, neotako ondo doie. Hobeto doie? Bai. Nun igarri duzu aldaketa horrek? Por ejemplo, ikusi dut lehenko fotografiak, ez dakitzu, araik. Batzuk ezautu itxen hauen da, bastante ondo. Bai. Bai, baina, ongo eskuadia, da lengua diferentie die, bai? Da entendiru ezinik egotenaz. Badakitzu egon diela aldaketa batzuk? Bai, ongo zien. Ongo azteku gabe ikusi indot baina. Leiru itxen dut ez da baina, ezin entendiru hauz asko. Bueno, aurrerantzian behalik eta jente gehixenak entendio alizateko ahaldan simplien eta samurren idatzi bihar. Zela, Jose? Sujeto, predicado, aditza. Punto. Sujeto, predicado, aditza. Punto. Ta honekin doia akabotera Goienaren 20. urteurrena dela eta gaur egungo Lorian aitzindari izandako landara ostuekin osatutako alabazan berezi hau. Honekin doia akabotera, 1982. urtea akaboza modura. Topa eta urte askuan! Yep.
Bueno, urte berri hon. Urte berrian,